Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta, kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Ispilu aurreko isladan beti nahi dudana naiz. Abesten zuten Maiderrek eta Alaitzek. Baina ispiluaren errean jartzen garenean beti topatzen duguna ez da agian nahiko genukena. Edo agian hori askotxo esate da. Eta horregatik gizakia denetik inventuren bat edo beste bilatu izan du isla hori ustez edertzeko. Ezta? Bai, ispiluak baino lehen ere. Seguro. Bueno, besteen isla da. Hori da. Azkenen hori da gintzen duna. Bai. Agian hortaz itzen baru gaur piskat. Imaginatzen dutez, kobazuloetan, haze begizuloak dituzuna. Bai, urbildu argira, mesedez. Kontua da, duela aste batzuk ikerlan bat argitaratu zen, Scientific Reports aldizkarian, eta egungo Iranen aurkitutako ontzi txiki baten inguruan, zehazki ontzi barruan aurkitutako sustantzien inguruan, eta hortik tirakasi eta hori kosmetikoei buruz hitz egitea erabaki dut. Zer segun hor barruan. Bai. Berez, ontzitxo edo frasko hori 2000 batean topatu zuten, Iranen, Giroften, justo Hormuz itsasartearen iparraldean. Bai. Eta urte hortan ugoldiak izan ziren, eta urak antzinako hainbat objektu azalera atera zituen, eta besteak beste, harrizko, zehazki kloritazko frasko txiki bat. Eta berriki, Paduako Unibertsitateko arkeologo bat, Massimo Vidale, buru duen ikerlari taldeak, aztertu du, ontzitxo hori, eta batez ere barruan zegoena. Ondero izatu dute objektuak ia 4.000 urte inguru dituela, zehatzago, 3.950 eta 3.700 urte artean. Beraz, kobre aroko objektua da. Mesopotamian dago, Mesopotamian aldirietan esango genuke, dagoerako batua. Garai horretan, Asiriarren menpe egongo zen, Mesopotamiaren menpe. Itzen dugu Asiriarren inguruan. Bai. Edo, beranduagoko baldima da, hor ikusi dugu datazioan 3 mendeko tartea jartzen dutela, pues agian Elamdar imperioaren hasierako izan daitekela. Bai. Egia da, garai hartan, frasko moduan kainabera sekzioak erabiltzen zituztela, ez? Moztu eta gaina, ez? Ondo pentsauta. Bai, tartea itxita dagonez. Bai, hori zan bersio merkea, ez? Hori markatxoria zan. Hori da. Eta, azkenean, horrek albidetzen du, barruan hainbat sustantzia gordetzea. Eta harrizko fraskoa luxuzkoagoa da, ez? Objektu garestiagoa da, baina kanabera sekzio baten itxura du, forma hori du. Bai, kopiatu zuten. Hori da. Eta zer zeukan barruan orduan. Zehazki ematita, xeetua, hori da kolore gorri biziko mineral oksidoa, manganita, braunita eta kuartzo partikulak. Kuartzo partikulak distira, ez, ematen zioten. Beraz, emaitza zer da, ore ez, pasta gorri bizia, eta azkenean, ezpain margoa. Lipstick lover, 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 my lipstick lover, lover, lover. I like lipstick on my neck. You let me know I'm your number one select. I like lipstick on my neck. Hands around my waist so you know what's coming next. I wanna feel your lips on mine.
Espainia margotzea gustatzen zitezkela orain dela 1000 urteko Bai, jende horri. hori da. Eta gainera, orain arte aurkitu den Espaimargo arrastorik zaharrena da, badakigu lehenago ere Mesopotamian eta Egipton Espainiak margotzen zituztela, baina ez da orain arte sustantzia hori bera topatu eta ezin izan da aztertu, adibide hontan, kasu hontan bezala. Bale, baina, a ber, nola dakigu sustantzia multzo hori dena, Espainia margotzeko zela, eta ezu kondoa, edo besapea, edo belarri atzea. Batetik, eta Massimo Vidale arkeologaren hitzetan, pigmentuak antza harrigarria duelako gaur egungo Espaimargoen errezetarekin. Eta 1000 urte pasata, Bai, berdina gara. bai. Eta zehazki gainera, kosmetika naturalean erabiltzen diren Espaimargoekin, ez? Orain oso modan dago. Badakigu kosmetikaren industria sekulako gorakada izaten ari dela azken urteetan, ez? Adibidez, datu batzuk topatu ditut. Espainiako estatukoa direnak, baina estrapolatu daitezkenak mundu osora ezagik, baina mendebalde guztira bai bentsat. Eta da, Espainiako estatuak urtero 10.000 milioi euro inguru fakturatzen ditu, sektore horretan, eta... Hori asko da, ez da? Ez dakit, nila 2 zerotik aurrera galdu egiten naiz. Eta adibidez, 2021-tik 2022 100% igoera izan zuen jarduerak. Egia da, 20an, pandemian, bera egin zuela. Agian ez zegoen hainbesteko beharrik, ez? Pijamatan hobeto ginen. Hori da. Eta kanpo ateatzen ere, maskarillarekin. Bai. Hori da. Eta goraka hori produktu naturalekin batera doa, ez? Saltzen dizkigute formula natural oso berritzaileak, eta, zuk esan dezun bezala, duela 4.000 urteko formula berreskuratu besterik ez dute egiten. Baina envoltorio politago batekin salgarriagoa da. Hori da. 4.000 urtetik honea. Bai. Horrek ere polita zeukan, Hola, kainabera formako zera, bai. Beste arrazoi bat, ondorioztatzeko hori, ez? Ontzitxo horren barruan zegoen sustantzia hori Espaimargoa zela, hori topatu dute dituek beste, papiro batean. Papiro egiptoar bat badago, Turingo papiro erotikoa deritzona. Claro. Turingoa badakizu normalean, turindarrek edo italiarrek espoliatu zutelako izango da, ez bertakoa zelako. Turin Egipton ez dago, ez? Ez oin dela, hori aldirietan. Eta papiro horrek 3.000 urte inguru ditu, eta bertan emakume bat agertzen da Espainia margotzen. Esku batean giroftekoaren antzeko frasko bat dauka, eta ispilu bat, ere bai, eta beste eskuarekin pintzelo edo makila batez Espainiak margotzen ari da. Horregatik pentsatu zuten hori ere Espaimargoa zela, eta gainera modu berdinean o beretsuan emango zutela, ez? Bueno, aldatu espila eta jarri mugikor bat, eta gaur egongo irudi esan ziteken. Hori da, bai. Esan dugu, irudi horretan emakume bat agertzen dela, baina berdin izan liteke gizonezko bat. Garai hartan. Bueno, ontan ere, baina agian garai hartan zabalagoa zen. Baina hain dikandaukagu, buruan sartuta, ez dakit, adibidez, lehen esan dudana, aurkikuntza horren berri edo, ez? Ikerlan horren berri eman du aldizkari espezializatu batek, baina gero komunikabide generalistetan edo ere agertu da berria. Eta askotan, Mesopotamiako emakumeek duela sujetoa ere asmatzen zuten. Duela 4.000 urteko emakumeek eta izan zitezken emakumeak, gizonak, edo ez binarioak. Eta antzinako Egipton, ala zen. Dena makilatzen ziren, gizonak eta emakumeak, bizirik zeudenak eta hildakoak. Bai. Eta gainera, makilatzeaz gain, denak depilatzen ziren, pelukak erabiltzen zituzten, azkenean antzinako Egipto drag race erraldoi orokorra izan zen.
drag queenez eta drag kingez beteta zegoen Egipto. Baina zergatik, zertako. Bai, kilatzen ziren beste. Bai, helburu estetikoa zegoen alde batetik. Hori seguru. Bai. Baina helburu hirukoitza zeukara esan ziteken, eta gaina hiru helburuak pixka bat nahastuta zeuden askotan, ez? Estetikoa esan dugunez, gero osasuna eta higieneari lotuta ere bazegon. Eta helburu errituala edo erlijiosoa ere bai, ez? Azkenean beste bizitzak badakigu izugarrizko garrantzia zuela Egipton, eta funtsezkoa zen eternitatea itxura onarekin igarotzea. Apainduta jotea. Bai. Baspare. Orduan, kosmetikaren eta erlijioen arteko lotura horren adierazle da egiptoar kosmetikaren jatorri mitologikoa. Eta da Horus jainkoak, ez? Horus izen erregetzaren eskasontan faraoitzaren jainkoa eta zeruaren jainkoa, eta Horus jainkoak begi bat galdu zuen Seth osabaren kontra borrokan. Bai. Baina, karo, begia galdu, baina bere lehengo erretasuna, ez, berreskuratu nahi zuen, eta berregiteko makillajea asmatu omen zuen. Bueno, begi bat... Zenito polita eta... Bai, ez da? Bai, imaginatzen pintatu zola gaizki. Etxe homo, etako bat entzun. Hori da. Borjako errestaurazio. Hori da? Bai. Izpillo batekin. Bai. Eta beraz, horren ondorioz, imperfekzioak zuzentzea, ez? Estaltzea, ez zegoen gaizki ikusia, antzinako Egipton, alderantziz, jainkoengana hurbiltzen zintuen. Noski. Bai. Eta, bueno, Egiptoarrek, Mesopotamian bezala, espai margoa erabiltzen zuten, makillajea, azkazalak jenaz ere margotzen zituzten, bekainak eta betilak berdez, pigmentu berdez margotzeko ohitura zeukaten. Bekainak berdez, Bai, malakitatik ateratzen zuten pigmentu baten bidez. Baina Egiptoko makillajean elementu bat nabarmentzen baldin da begiak beltzez margotzeko pigmentu hori, ez? Hori da Hollywoodek agian honetatik hartu den bakarra. Ez dakit. Hori da aintzinaroko eyelinerra, ez? Egia esan haiek mesdemet esaten zioten. Izen propioa ezakaten uzako, Eta esan nahi omen du begi adirazkorrak edo hitz egiten duten begiak. Gara. Bai. Mesdemet. Bai. Jatetxe katalan bat ematen du edo... Bai. Edo futbol jokalari kroaziar bat. Baina eyelinerren ordezkoa ona da. Bai, ez da. Bai. Hori, mesdemet edo begitako margo horrek oinarrian zeukan azan beruna, galena izeneko mineral bat, eta horrek beruna asko dauka. Mineral hori paletetan xetzen zuten, eta gero osagaiko ipetsuekin hastu, ez, lortzeko sustantzia hori. Minerala asko xetuz gero, beltz oso iluna lortzen zuten, eta gutxiago xetuta distira metalikoak lortzen zituzten. Oso drakuin, ez, efektua izan daiteke hori. Nabarmentzeko pixkat. Orduan, hori alde estetikotik begiratuta, ez? Efektu horiek lortu zitzezkela, baina azkenean margoa egiteko erabiltzen zituzten osagaiek propietatea asko zituzten, ez? Eta orduan, begia pintatuta, lortzen zuen izan, intsektuak uxatzea, begiak eguzkitik eta temperatura altuetatik eta esertuko hautsetik babestea. Eta gainera desinfektantea ere bazen, eta beraz, konjuntibitisa saiesteko eta edo sendatzeko ere balio zuen. Jode, mesdebet, falta zan minbizien aurkako zendagaia izatea, Bai. Takiz egiten dugun zutabioken mesmedete gabe, Hori da. Dena da ona. Nik, adibidez, hori, Borjako exeomoaren antzik ez gerako izan nahi. Restauraziorako asko jakin behar da. Ta lana daka, Horre lana daka. Bai. Makillajea ikusi dugu. Bai. Perfumeak. Bai, hori ere. Bai. Esan behar da, Egiptoarrek ez zutela distilazioa ezagutzen. Orduan, destilatu gabe, alkohola lortu dezakezu
hartziduraren bidez bakarrik. Eta hori, azkenean lortzen duzun alkohola oso graduazio txikian izaten da, ez? Garagardoa eta ardoa. Ekozi zituzten, baina alkohol, ez? Graduazio altuko alkoholik ez zeukaten. Eta egia esan, alkohola izaten da, hori ez, perfumeen, lurrinen oinarria, ez? Horrek ematen die, hori ez, irankortasuna eta indarra. Eta orduan, alkoholik ezean, errezeta oso sofistikatuak erabiltzen zituzten, usain atsegin iraunko horreiek lortzeko, eta hori oso garrantzitsua zen, esan dugunez, hildakoen kasuan, hau da, bizidunak, ez? Berezko usaina, ez da kasualako beharrik hori estaltzeko, ez? Gehiengoarena nahiko, ez? Onargarria da. Hori da. Baina, klaro, hil ondoren, eta bakigu antzinako Egipton, hori, momifikazio prozesuan, ez? Bai. Azkenean, aurreko baten ikusi genuen katuei buruz hitz egiterakoan milioika katu momia daudela, gizakienak imaginatu ere, milioika direla, sekulako industria zan. Milioika pertsona momifikatu dago? Claro, bakizu zenbat urte? Osea, zenbat belaunaldi... Ez que Egipto horrek asko izan ziren, Asko eta... Ugaltzeko joera zekatan. Urtez urte, eta mendez mende. Bai. Orduan, momifikazio prozesu hortan, zenbait organo ontzi kanopo izenekotan sartzen zituzten, eta hainbat sustantzia osatutako baltsamoak erabiltzen zituzten, organo horiek ontzi horietan konserbatzeko. Txon, gure entzuleak oso listoa dira. Bai. Oso. Baina egian baten bat ez dakiz, ontzi kanopo bat. Kanopo. Kanopo, bai. Gazteraz kanopeo uste dela, baina, bai. Zena azkenean urna moduko batzuk, eta gorpuak momifikatzean, errazen usteltzen diran eta organoak atera egiten zituzten, ez? Baina horiek ere, igual beste bizitzan zeruan, ez? Edo, behar duzu... Bazpare, behar zituzten, gero... Horiek ere saiatzen ziren konserbatzen, aparte sartzen zituzten urna moduko horietan, eta hainbat sustantzia sartzen zizkioten, ondo konserbatzeko, ez usaitzeko, ez? Orduan, Aníbal Lecterren nozkailu zarra. Bai, ez? Baina oso sofistikatua. Ez dakazu hotzik, ez daukazu alkoholik. Bai. Orduan, irudimena landu berdezu, eta oindala gutxi, joan den udazkenean, Max Planck institutuko ikerlariek, Amenhotep bigarrena faraoiaren inude baten ontzi kanopotako arrastoak azertu dituzte, Senetnai izena zuen, inude horrek, eta sustantzia zerrenda luzea atera zuten handik, erlen argizaria, zeukan landare olioak, animalia gantza, betuna, erretxina, kanela, hilarrak, azido benzoikoa. Hilarra, nik uste Egiptoarrek, ondorengo historialariak despistatzeko sartu zituztela hori hilarrak. Bai, ez da. Hilarra usain duzu inoiz? Ez dakit. Baina izango zun zehoze. Izango zun. Baina berde kolore emateko edo. Eta orduan lurringile baten laguntza izan zuten ere bai, Karol Galvez izenekoa, eta egin dutena da batxamorren lurrina edo usaina berregin. Ez? Antzeko edo osagaiak erabiliz. Deitu diote eternitatearen usaina, momia usaina ez da erakargarria. Ez altzaile. Bai. Eta orduzkeroztik Danimarkako museo batean, Moesgaard museoan dago usain hori, ez? Lurrin hori usaintzeko moduan, bisteriak usaintzeko moduan. Eta diotenez, ikusi dugun osagai guztionen nasketak, azkenean, pinu usaia zuten momiek. Pinu usaia zuten momiek. Bai. Bizkaia eta Gipuzkoaren gehiengoa bezala. Bai, eta kotxetako, txintxili falten den gatxarroietako bat. Bai. Ambientadore bitako bat. Eskorbutu biziri balego, kanta berri bareako izen burua. Bizkaia huela momia. Bai. Eukaliptoa. Bai, hori ere. Bai. Bueno, hortik. Bai. Gama berdineko usaina dira. Vale. Orduan, perfumeak alde batera utzita, hilarekin. Rantzitsua. Bai. Hilea tintatzen zuten,
Eta hortarako ile beltzez tintatzen zuten, gustatzen zaien ile beltza. Eta errautsez eta estiz egindako tindagai bat erabiltzen zuten. Estensioak ere erabiltzen zituzten. Eta baiek. Bai, ileari volumen handiagoa emateko. Baina gehienek alzutenek bintzat burua soiltzen zuten eta pelukak erabiltzen zituzten. Dentro de 100 años todo es igual, sin pelo, sin dientes, sin cambio quizás. Será muy gracioso, tú no lo verás. Estarás sin pelo en la eternidad y no habrá peluca, no habrá peluca ya. Ponte peluca, ponte peluca, ponte peluca, ponte peluca, ponte peluca, ponte la peluca ya. Ponte peluca. Burua soildu eta peluka jarri. Bai, burua soilduta azkenean, peluka eguzkitan etzen denean, freskoago zen den, Bai, hori ikusita. zorriak ere ez, Errezago atzematen zituzten. bai, edo zuzenean ez ziren. Osartzen, pelukatan ibiliko ziren, Seguro. Bai. Eta eguzkitan, ez, azkenean pelukak babestu egite zuen, eta gaina hori, alde batetik eguzkitik, ez, eta hutsetik babestezun buruko larrua zela, baina gainera erle argizariz eta erretxinaz itxasio zituzten pelukak larrua zalera, eta osagai horiek pues, mesedegarria dira larrua zelarentzat. Baina gunero hola lotite pasta moduko bat hor pegauta buruan, eta gero kendu, eta hostia, lana bazuten egiptoarrek. Bai, eta esan dugu burua soiltzen zutela, baina ez bakarrik hori. Hortik berare, jarretzen zuten. Gorputz osoa depilatzen zuten, Ole. emakumeak gizonek, danek, Askuria ematen nahi zaidan ja. eta gaina eguneroko higienaren parte zen. Garbitu, eta higienerekin obsesio puntu bat bazeukaten egiptoarrek. Hileak, entzusten ere, horretarako ere balio du. Osea, neko antigenikoa da dena depilatzea, teorian, ez? Bai, hori izaten dute, ez? Hileak bere funtzioa duela eta ez dela ona, berez kentzea. Baina, gaur egun ere... Bai. Asko. Herrikirola da. Hori da. Bai. Badakizue, entzun duzu zer den sugarin? Ni zutagarrin, Baina sugarin ez. Ez. Depilatzeko teknika berritzailea omen da, azukrea erabiltzen duena. Sugarin, azukretzea. Sugar, oh honey, you are my candy girl, and you got me wanting you, honey, oh sugar, you are my candy girl, and you got me wanting you. I just can't believe Eta segiten da azukreakin ba. Sugarinean, nagusiki azukrez, urez eta limoiz egindako karamelu moduko erabiltzen da depilatzeko. Berez, ez duen temperatura altua erabiltzen argizariak bezala, eta orduan, ez da inkaltegarria zelarentzako, eta gaina azukreak, larrua zelarentzako, eta hilea zaintzeko, eta propietate ona ditu. Ez dakit kontua duzate, baina jarri ditugun adibide askotan, argizaria eztia aipatzen da osagai bezala. Hau da, haiek, egiptoarrek ez, hori asko erabiltzen zutela. Eta, hau ere, sugarin, hau, ez da errezeta berria, antzinako egiptoarrek erabiltzen zutena da, nagusiki, baina, badakizu, inglesezko izen web bat jartzen diozu, kosmetikaren munduan irautzekarri duzula saltzen duzu, eta listo. Eta hori da, eta negozio egitera. Barduan, zai honen izen buruan, klizbaita inbarko dugu, gure engagementa handitzeko, ez da Darlene? Ez da egit. Sugar. Jani. Kontua da, pixka bat, gai honekin hori gertatzen dela, ez? Bairudi gaur, ez dakit, danak ari direla penizilina asmatzen, ez? Ja.
eta gizonezko batek, hori, azkazara pintatzen baldin baditu eta begiak margotzen baditu, ez, ari dela, bai, ez baina dira, hori, irautza egiten, ari dela, eta ondo iruditzen zait, baina etzea inberezia, esan nahi, Tutankamoneko hain dela 3.000 urte egiten zuen, zu baino gehiago makilatzen zen. Hori hona da, kalean tapatuz gero hola azaskalak eta jakin beza berorrek Tutankamoneko entera 4.000 urte hola joten zala. Txikito. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.